Gure bideorako behar ditugun irudiak grabatu ondoren, eszena interesgarriak aukeratzeko, hain interesgarriak ez direnak edo akatzen bat dutenak baztertzeko, antolatzeko, musika gehitzeko unea da. Hau da, bideoak editatzeko ordua da. Tutorial honetan, bideoa editatzeko ditugun software aukeratutako batzuk eta programa horiek guztiek dituzten ezaugarri orokorrak oso modu errazean azalduko ditugu. Aukera ezagunenetakoa Movie Maker da. Normalean, instalatuta egoten da Windows sistema eragilea duten ordenagailu gehienetan. Programa erraza da eta oinarrizko ekintza guztiak aplikatzeko aukera emango digu. Dena den, grabatzeko erabiltzen dugun gailuak sortzen duen bideo formatuari arreta eskaini behar diogu. Behar bada, ez delako egongo Windows Movie Maker programak onartzen dituenen artean. Horrela balitz, bideo bihurgailu bat beharko genuke. Formatua Movie Makerrek ulertzen duen formatura bihur dezan. Programa hau erabiltzeko moduari buruzko laguntza Microsoften web gunean aurki dezakegu. Zuen ordenagailua Apple baldin bada, iMovie programa erabil dezakezue beste aukera on bat zuen lehenbiziko bideoak editatzeko. Programari buruzko informazio gehiago behar baduzue, Apple-en web gunean aurki dezakezue. Avidemux bideoen ediziorako aplikazio librea da, eta Linuxen zein Windowsen zein Macen erabil dezakegu. Oso programa simplea eta erabiltzeko erraza da. Bere web gunea du eta bertan tutorialak eta aplikazioarekin lan egiten ikasteko beharrezkoa den informazio guztia aurkituko duzue. Orain arte edizio programa errazak ikusi ditugu, baina programa osatuagoarekin ausatzen bazarete, jasakarekin pozik geratuko zarete. Linuxerako, Windowserako edo Macerako bideo editore librea da eta bere web gunetik doainik jaitsi ahal izango duzue. Zuen ordenagailuan inolako softwarerik instalatu behar izateko online aplikazio bat nahi baduzue, hainbait aukera dituzue. Horietako bi ikusiko ditugu. Erabiliena eta guztiek ezagutzen duzuena YouTube da. Bideoak igo eta partekatzeaz gain online editatzeko aplikazio bat ere badu. Oso simplea eta erabiltzeko erraza da, baina muga batzuk ditu. Adibidez, bideo bakoitzean audio pista bakarra erabiltzeko aukera ematen du. Beste alternatiba on bat Pictorial da, online bideo editore osatuenetakoa. Bideo editori horiek guztiak antzera erabiltzen dira. Guztietan izango duzue parte garrantzitsuena lanaren oinarria izango dena, denbora lerroa. Denbora lerroa bideo edizio eragiketak egingo ditugun gunea da. Izen hori du, bideoaren denbora kontrolatzeko eta bideoklipak eta audioak pistak antolatzeko eta horietako bakoitzaren denbora definitzeko aukera ematen duelako. Denbora lerroaren gainean, azken bideoa osatuko duten elementuak jarraial izango ditugu. Bideoak, irudiak, abestiak edo kontakizunak bezalako audiopistak, bideoen edo irudien arteko transizioak edo gehienetan izenburuak, azpitituluak edo amaierako kredituak jartzeko erabiltzen den testua. Bideoa editatzeko programa bat edo beste erabilita ere jarraituko dugun ekintzen segida oso antzekoa izango da. Beste ezer baino lehen, proiektu berria sortu eta izen bat emango diogu. Ondoren, erabili nahi ditugun bideoak edo irudiak inportatu beharko ditugu. Moztu eta denbora lerroan antolatuko ditugu. Ondoren, nahi ditugun transizioak gehitzeko. Gero, gauza bera egingo dugu audioarekin. Lehenbizi inportatu egingo dugu eta denbora lerroan dagokion tokian jarriko dugu. Moztuz edo editatuz beharrezkoa balitz. Amaitzeko, izenburua eta gure bideoak behar duen gainerako testua jarriko dugu. Edizioari amaiera eman aurretik gure bideoa ikusi beharko dugu eta akatzen bat edo hobetu daitekeen zerbait hautematen badugu egin beharreko aldaketak egingo ditugu. Hori egin ondoren gure proiektua bideo bilakatu eta azken emaitza esportatu ahal izango dugu.